1945ean, Zorrotzaurreko ibaiertzak irudi oso ezberdina erakusten zuen. Orain dela urte batzuk arte, Deustuko elizatea izandakoaren parean kokatzen da. Bilboko hiribildura atxiki zutena 1924ko azaroaren 29an. Orain dela ia 100 urte. Zorrotzaurreko lehendabiziko eraikuntzak 15. mendekoak dira. Ontziola eta etxebizitza txikiez osatzen zen. 19. mende erdialdera, ontzigintza jarduera jorratzen zuten hainbat lantegi zeuden. Hala ere, gaur egungo irudia hainbat garapenen emaitza da. Olabeaga pareko etxebizitza lerrokadura, 19. mendetik 1936 arte lehenengo industrializazioa, eta 1940ko hamarkadatik 1960ko hamarkadaraino, bigarren industrializazioa. Azken hau izan zen Zorrotzaurreko garairik oparotsuena. Lehen industrializazio garaiko eraikinetako batzuk, Elektra del Nerbion, Bilboko lehen zentral termikoa, Print Abet Laminati, produktu laminatuak ekoitzen zituztenak, edota itsasontzietako haize oihalak eta eguzki oihalak ekoizten zituzten Bilbao Goioaga lantegiak zeuden. 1920an Artiatz Gaieta lantegia eraiki zen. Hormigoi armatuz egindako pabilloi klasikoaren portada da eraikinaren elementu nabarmenetako bat. Sarrera hegal molduratu bidez markozten da, gerraurreko arkitektura klasizista estiloan. Uholdeen ondoren itxi zuten 1983an eta Orozkora mugitu ziren. 1923an, 8 pabilloiz osatutako Koromina Industrial S.A. lantegia eraiki zen, Luis Quintana Korominak sustatua. Uholdeak eta gero, ekoizpenari eten zioten eta 5 urte geroago karburos metalikozek erosi eta biltegi bihurtu zuen. Ondoren, kadenaz bizi nahi izatera pasa zen, eta honek 2014an eten zion Zorrotzaurren jarduteari, zesta hora mugitzeko. 1926an adostu zen Deustuko ubidea irekitzeko lehenengo proiektua, itsasadarrak zuen trafiko arazoa konpondu eta Bilboko ekonomia bultzatzeko. Ubide berriak 5 kilometrotako kai eremu berria sortzen zuen. 1936ko gudak eztanda egin eta proiektua bertan bera geratu zen guda osterarte. 1951an eraiki ziren Beta 1 eta Beta 2 eraikinak. Bi hauek, birgaitzen planaren barruan daude eta bideojokoen unibertsitatea, Beta 1, eta Asfabrik proiektua Beta 2 jasoko dituzte. Betak hotzean estanpatutako metal piezak ekoizten zituen. Deustuko ubidearen irekiera, 1951ko proiektuan adosten da. Honek, 100 metrotako zabalera eta 7 metrotako sakonera izango ditu. 1957an, autoentzako plastikozko elementuak ekoizten zituen kromoduro sortzen da. Urte berean, erresistentzia elektrikoak egiten zituzten termoelektrizidad Consoni sortzen da. Gaur egun, Euskadiko Teknika eta Industria Museoaren egoitza izatea proposatzen da. Elorriaga Industrias Elektrikaz, Lankor, 1958an sortzen da eta 2000 urterarte jarduten dio jarduera industrialari. 60. hamarkadan, Mefesa Metalurgia eta Tarabusi sortzen dira. Deustuko ubideko obra 1950ko hamarkadan hasten da. Hala ere, 60. hamarkadar arte ez dira indusketa lanak antzematen. 1978an, ubidea irekitzat ematen da, baina bukaeratik 370 metrotara geratzen da. Kromodurok 2010an itxi zituen ateak, eta lantegi osotik tente geratzen den eraikin bakarra, 70. hamarkadako arkitektura estiloan, Juan de Madariagak diseinatutako bulegoak dira. Bilboko Gordailu Zabala, Uribitarte pasealekutik Deustuko ibaiertzera mugitu zuten 1974ean. Gaur egun, Idomen egoitza da. 1983ko uholdeek Nerbioi itsazibarrean eragin berezia izan zuten, eta Zorrotzaurreko hainbat lantegi txikitu zituen. Hondamendia eta gero, hoietako askok itxi behar izan zuten. Hala ere, 1984 urtetik aurrera beste hainbat sortu ziren, Ajemasa adibidez. Lantegi honek zamakatze lanak egiten zituen. Itxi ondoren, Bilboko udaletxeak erosi eta kirol ekipamendu izateko lizitatu zuen. Gaur egun, Deustuko Arraun taldeko egoitza da.
1987an krisiaren pisuaz eta uholdeen ondorengoak jasanez, Bilboko udalak lehenengo hiri antolamenduaren plan orokorra proposatu zuen. Ontziola eta hauekin lotura zuten industrien krisiak, Zorrotzaurreko jarduera industrialean gainbera bat suposatu du, 80. eta 90. hamarkadetan. Honek, gizarte, hirigintza eta ekonomia arazo larri bat dakar. Horregatik, 1982. urtean, Bilbao Ria 2000 sortzen da. Ondasun publikoa kudeatzen duen, irabazirik gabeko erakunde bezala definitzen da. Bilboko gune industrialak birgaitzeko helburuarekin erakunde publiko eta pribatuen lankidetza konpromezuaren emaitza da. 2001an, Zorrotzaurreko kudeaketa batzordea sortzen da penintsulako hirigintza garapena sustatzeko. 2004ko urriaren 29an, Zaha Hadidek, Zorrotzaurreko masterplana aurkezten du, honako ezaugarri hauekin. Penintsula irla bihurtzen bukatzea, Deustuko kanaren irekierarekin. Irlaren izaera bultzatzea, etxe bizitza, ekipamenduak eta tertziarioak nahastuz. Higikortasun eraginkorra sustatzea, garraio publikoa bultzatuz. Ibaiaren ertzak leuntzea, aisialdirako gune berdeak eta ekipamendu publikoak jarriaz. Masterplaneko hainbat berrikusten ondoren, 2007ko uztailean onartzen da. Hori dela eta, urtebete geroago erabili gabe dauden hainbat eraikin industrial botatzeari ekiten zaio. IMQ klinika eta ubidearen irekiera eremua izango diren 10.700 metro karratu libre uzten dira. 2009an, klinika diseinatzeko lehiaketa ateratzen da, eta urte berean, Zorrotzaurreko lur kutsatuen garbiketa hasten da. 2010. urtean hasten dira IMQ eta Idomen eraikinen obrak. Ondoren, Bilboko udalak Deustuko ubidea irekitzeko proiektuaren diseinu lehiaketa atera, eta Tipsa enpresari egokitzen zaizkio. Irla eta Deustu batuko duen zubia ordea, Arenas y Asociados eta CV Ingenieritzak osatzen duten enpresen aldi baterako batasunari esleitu zitzaion. 2012an IMQ klinika ireki, Jetlag eraikina eraitzi, gune berdeen lehiaketa argitaratu eta Zorrotzaurreko lehen faseko hirigintza proiektua argitaratu zen. Zailtek enpresari esleitzen zaio. Gainera, Zorrotzaurreko hiri antolamendu plan berezia onartzen da. 2013an berdeguneen diseinua González Cabiai Cabrera eta Jansana arkitektura eta hirigintza estudioei esleitzen zaie. Urte berean, Eusko Jaurlaritzak eta Bilboko udalak hitzarmen akordioa sinatzen dute Deustuko ubidearen irekiera eta Deustu eta Irla lotuko dituen zubi berriaren eraikuntza martxan jartzeko. 2014an, LKS Ingenieritzak Zorrotzaurre eta San Inazio lotuko dituen zubia diseinatzeko proiektua irabazten du. Hortaz gain, Deustuko ubidearen irekiera, Exbasa, Viuda Design, Balzola eta USA EAB-ari, enpresen aldi bateko batasunari, esleitzen zaio. Eta zubia ordea, Tipsa eta Dinam Ingenieritza sortzen duten EAB-ari. Zorrotzaurre eta Deustu lotuko duen Frank Gehry zubiak, 75 metroko luzera eta 28 metroko zabalera izango ditu. Urte bereko abuztuan, Kromoduro lantegia izandakoaren eraikinak botatzen hasten dira. 2015ko irailaren 14an, Frank Gehry zubiaren irekiera ofiziala egiten da oinezkoentzako irekiz. Hortaz gain, San Inazio eta Zorrotzaurre lotuko dituen zubiaren proiektua aurkezten da. Urte berean, Mefesa enpresarenak izandako 11.620 metro karratu libre uzten dira. 2016an Gehry zubia ibilgailuei irekitzen da, eta urte horretan, ETSek Tipsari esleitzen dio tranbiak Zorrotzaurrera heltzeko ikerketa lana. Gaur egun, San Inazio eta Zorrotzaurre lotuko dituen zubiko obrak martzan jarraitzen du, baita etxe bizitza sustapen ezberdinak ere. Zeintzuk izango dira etorkizuneko proiektuak? Berritzaileak izateko aukeraz baliatuko gara?